danoi, urteroko moduan hementxe gatoz Olentzero eta Bixok, oparixa banaketa. Danondako dau, guraso hume eta danondako. Bueno, aurten aldaketa batzuk egon diaz, eskolia hasiaz doia, eta ez da lekui danondako. Orduan, pentsau daue, guraso handako lekua iztia, hola, ikusteko umiak zenbat lan inauen urtian zian. Bale? Eta, bueno, goin Olentzero bezioz esatia gura dau. Bueno, egunon, eta nilpe guro esatia oso guztu bide gaila, eta ondo portetiko dano. Eta beste bi loin ondoren, fango gaila bakoitzan etxetara. Bale? Sige, ondo portau, Bagoi asko, ondo ibili! Iritsi dira eta hemen gaude, berriz ere, elkarrekin ondo pasatzeko asmoz. Ongi etorri guztiok! Aurten ere buru-belarri aritu gara eta jaialdi polit bat antolatu dugu guztiontzat. Zuen gustoko izatea espero dugu. Jaialdiari hasiera emateko hemen ditugu gure jaialdiko txikienak. Lan handia egiten dute eta zuen txaloak entzun nahi dituzte. Hemen ditugu 3 urtekoak prest ekoteka dantzatzeko. Aurrera bai 3 urtekoak!
Egiz esan da oso ondo egin daue. Baina, hurrengo taldea da ez da atzien geratuko. June, zuri gustatzen zatzu erromexak? Erromexak? Zer da hori? Ba, dantzaikia. Trikitisa, panderua, harina, errikitlorak, bertsolariak. Ba, bai, asko gustatzen zat. Ba, eskolako batzuk erromexi ekarri dozku hona. Txalo bero bat 5 urtekoek. Kaixo, gietorri 5 urtekoen erumen dira. Azteko eskolariak izango ditugu alde batetik. Ilare daukagu eta estaldetik auditz erosoik ikasten duen aurrera ba. Ondoren, lokoiltzaileak izango ditugu. 1, 2 eta 3.
ikusi. Eskutik debekaturik egin tirokada nintzen aurreko lasetan ikusi. Preso bitenen izenean arresiak zutan ikusi. Euskal Herriko gailurrak zutik hauenaren seinalea. Gaztuztik gara bizi, aldaketa bat munduan inaurrotik ikusi. Herri zapalden izenean, buruak erotzen ikusi. Gaztuztik bidean daude egin, negarez diziren, irrizabe ikusi. Zeruko begixen artean, argizki berriak ikusi. Euskal Herriko gailurrak zutik hauenaren seinalea. Kaixo, Gabriel, gustatu zaizu? Bai, beraiekin dantza egiteko gogoa sartu zen, eta orain ere dantza martxoso bat dugu bigarren mailakoen eskutik. Laugarren mailan ikasi dugu lurra zaindu behar dugula, ez da, Gabriel? Bai, eta zein garrantzitsua den hori egitea naia. Bigarren mailakoek ere hori esan nahi digute. Zain dezagun gure ama lurra bakarra dugu eta. Aurrera bigarren mailakoak ama lurra bestiarekin. Hortxe!
irabazleak eta Hey Brother abestia eskainiko digute. Naroa, zu ondo konpontzen zara zure aizparekin? Bueno, bari nire anaiarekin borrokak izaten ditut, beti nirekin sartzen da eta. Ni ere nire aizparekin izaten ditut nireak, Hirugarren mailako hauek eskainiko diguten abestia zeniden arteko harremanak lantzen ditu. Ea guk ere hortik zerbait ikasten dugu. Txalo bero bat artista huentzat. Brother, there's an
batekin. Oinguan, 5. mailako tokatzen xate. Aizue, ez duzue olatuen soinua entzuten? Ziara, zeuk ez duzu entzuten? Neuk ez, neuk motorraren soinua entzuten dut. Baizea, neuk oinguan gitarrana entzuten dut bakarrik. Zer izango da? 5. mailakoei Rousing for Browsing erakutsiko digut. Aurrera ba abesti eta koreografiarekin. Stand back. Why? You'll see. I'm ready to go. Stop the music. You're fast like a bullet. Oh yeah. We just rock away. Not gonna live any other way. Not gonna live any other way. 1, 2, 3. Ride with me. I got a game full of bruises. All cruising with me. We're tearing up, we're tearing up, we're tearing up. Dan
bat izan du labaitek Gure arteko besarkada tamakoak Kanpo sentitzen dituzun horrek Kanpo gaudela esaigu Primeran egin dute, ezta? Prest al zaudete bosgarren mailako beste taldea ikusteko? Hauek ere ez dira atzean geratuko, Aurten ere indarrarekin etorri zaizkigu. Noski, hainbeste entzaiatu ondoren, Maria, badakizu zer egin behar duteen? Ez! Hall of Fame abestiak pertsona bakoitza nahi duena izaten irakusten digu. Bai, hori egia da. Eta bosgarren mailako hauek musika zoragarria, koreografia polit batekin eta erritmo ederrarekin azalduko digute. Beraz, art ezagun txalo zaparrada batekin bosgarren mailakoa. Oye, ¿has pensado en hacerte just be